Bueno, Ars Natura egonaldi artistikun, hilabete hona islanin, eta hasieran presentatu nun proiektu izen zen baserrixen okupazioen inguruko hausnarketa bat, edo ikerketa bat, eta pixket hortiken hasike, azkenin nintzena da espazioei eta materialtasunei buruzko ikerketa artistiko bat, eta hoxek izen die pixket ikertu dituten hilduk aplikaute zeraineko paisajiei, eta baiki izen da paisajiei buruzko hausnarketa bat zentzu handixoen. Eta endetena da, ibili gea abandonoteko baserri batzuk ikusten, ikusi espazio hoxek oinarte nola bizi bat edo bizi propixo bat eduki izan deben, eta oin zer aldaketa egon dan, horako paisaje eta espazioetan. Zerainen topa detena da komunidade oso aktibue, herrixen alde lan egiteko motivazio handixeaken komunidade bat, eta bake olako egonaldi artistiko bat iguela zera baten olako herri txiki batekin lotureik ez daken hori bultzatzeko gogo handixe, eta baken niri laguntzeko oso preste hondie, nitaz oso pendiente, nire beharrak azetzeko, herriko dana erakusteko nire lanantzat baliagarrixe izan lehikena, eta azkenin zera inetik hartu detena izen bide da intereso zazkiten pare bat detaile, argazki batzuk, azkenin anekdotatik tiraka lanaiket, igual interesatzez azkiten egoera batzuk hartute eta hoxetik gero nire lana produzitzet, eta hori baino oso aberazgarri izan da. Zerainea ekarri dituten piezak, die mota diferentetakuk, alde batetik daude pintura batzuk, zeraineko kulturretxeko paretan jongoienak, eta bilatzebenak pixket, bai zeraineko arkitekturakin eta motibukin komunikazio bat ekie, eta pixket harreman hori sortzie, esan zibenin zeraineko harrixe pixket marmolantzeko beta batzu dauzkela, eta Oñatiko Unibertsidadin dadon harri huela dela, da pixket motibo hori hartute, endikuten pinturek horrekin lotute daude. Pixket hori, bi gauze hoxek haman komunin jartzeko nasen. Gero bestaldetik dago pelikula bat, ondiken rebelatzeko eta digitalizatzeko da ona, abandonoteko baserri betan grabanuna, eta horri interesatzen ziten, azkenin olako espazio baten erregistrue guztie. Ze gaina justo baserri hori estado oso txarrin dago, eta pixket horri da momentuko gauze horri heldu nasen, eta ero bezaletik dago lona bat, zeraineko elizeko pareta baten jarriko deuna, eta lona hortan azaltzea frantzesez nekazaria matxinatuko dira, 1976, eta da pelikula, dokumental batetik hartuteko testue, pixket langile klasin inguruko borrokai buruz hitzekeuna, baina baike irakurketatik eta garai desberdin batetik hitzein den, baina da hori zeraina ekartzen nahi nun, zerainen 1976-en herrixe utzi geratzeko arriskun zeuden, baina pertsona talde batek bertan geratzeko erabaki hartu zuen, eta etxebizitza kooperatiba bat sortzera erabaki zeuden, hori oso digarri zintziten, gero pelikulikin loturea autopau nun, ze urti berdine da, eta pixke hor planteatzen nituen galderak izan zin, nondak gure eskubidea erabakitzeko hemen geratzen nahi duen, gure bizitze nun ekin nahi duen, eta horrek ze suposatzeu, holako erabaki bat hartzik, espazio nola okupatze deun, eta holako galderak planteatzen nituen bai nire burui eta bai zeraineko komunidadiei. Niretzat egonaldi artistiko hau oso diferenti izan da, konparadute aurretik endikuten beste egonaldi batzukin, ze azkenin bestetan igual
Erakundi oso presente zeon, arte garaikideen enfoke oso zehatza zeuken, eta bueno, beste historia bat zen, da hau ez dakit. Alde batetik bai sentidu dut komunidadeekin harreman asko zeztu izan dela, da bai sentidu dutela berrori pixken nire lana ikustarazteko jendin partaidetza eukitzeko, hori ikusi izan zerainen eman un tailerrin. Eta gero baina niretzat itzen da, nire praktika artistikun normalin ez dituten ikutzen gai batzuk ikutzien, historixe, memorixe, komunidadeekin lan hau, zen nire praktika beste alde batetik junda. Baina esperientzia poliki izan da, gai hauei heltzie beste leku batetik, eta espero dut proiektu honekin aurrea segitzea.